Eta iritsi gara, berriro ere Iruñako geltoki izarrera, eta geltokia baliatuko dugu betiko moduan hausnarketarako, pentsa arazteko eta pentsatzeko. Horretarako ezinbestean, badakizue, jende interesgarria edukitzen dugula inguruan, eta ongietorria besterik ez dago, ematerik. Ongietorri Ana Iriarte, Aztango Xurie ipategiko kidea, sortzailea. Eta eskerrik asko Arturo Villanueva, Biba Ardoak kooperatibako sortzailea eta kidea. Bai, mi eskeritz. Esaten nuen bezala, geltokizarrean gaude, Iruñako geltokizarrean, zenbat aldiz ezote garen etorri, onutza ez da? Onitzetan. Autobus bila eta geltoki sortu zenetik ere gozatzera hemen egiten denaz. Hori da, hemen beti gozatu da, Pentsa hau izan dela herriak eta hiria saretzeko eta artikulatzeko leku neuralgikoa. Herrietatik zetozen mozkinak ere, autobus hoien barruko bodega hoietan, eta herrietako ezagutza ere iristen zen onutza. Hirietako jende askok ere egiten zuen herrietara, herrietaz gozatzeko. Eta gozatzeko modu bat, adibidez, ardo txikito bat edo baso erdi bat edatea izan daiteke, ezta? Adibidez, Aztango Xurie, Ana, hau esaten dut, azken finean zuek Xurie proiektua martxan jarri zenutela, eta, ardo txuriaz hitz egiten ari garela, Baztanen ardoa ekoizteaz ari gara. Gogoetak partekatu nahi ditugula, esan dut, eta gaurko gogoeta lurretik abiatuko da, ardo forman, baina horretarako zuen esperientzia ezagutu nahi dugu. Zuen gana hurbildu ginen, bideo batzuk grabatu genituen, eta bertan azaldu zeniguten zein den zuen egitasmoaren gorabera, edo zeintzuk diren gorabera hoiek, eta hoiei helduko diegu Arturoren laguntzaz ardoa eta jasangarritasuna ea lotu daitezken, edo nola lotzen ditugun ikusteko. Ados? Ikus dezagun lehenbiziko bideoa. Hoi da, ni Arizkundarra naiz, Baztangoa, eta baina urte luzez bizi izan naiz Iruñan, han egin dituen nekazal ikasketak, eta han ibili nintzen teknikari bezala lanean, hor Iñaki ezagutu nuen, berak ere nekazal ikasketak eginak zituen, eta beti olako ikasketak eginda, unitzetan etortzen zaitzu burura lurrari lotutako proiekturen bate martxan jartzea, baina ez duzu inoiz pausurik ematen, baina aurreko krisi garaian, ikusi genuen hori da, zirte dozarte egin behar genuela, eta orduan erabaki genuen pauso hori ematea, Arizkunera etortzea bizitzera, eta bertan lan egitera, eta orduan hor lan egiteko moduat ikusi genuen posible zela gure lanpostu propioa sortzen saiatzea eta lurrari lotutako proiektu bat martxan jartzea. Eta orduan erabaki genuen Mastiaren proiektua, Baztango Xurie proiektua martxan jartzea. Tira, Ana, badirudi horrela azalduta, kasualidadeek eraman zaituztela azkenean egitasmo hau burutzea, baino gero oso logikoak diren loturak gertatzen dira kasualidade horietan. Alegia, Arizkundik Iruñera, ikasketak egitera, eta ikasketak nekazal ikasketak izan ziren. Ze gertatzen da hasieran, nekazal ikasketa horiek burutu zenituenean, ez zenula buruan, hoiekin aterabide profesionala izan zitekeela, edo Arizkunera bizitzera bueltatu zintezkela? Ni Iruñan, urte luzez egon nintzen Iruñan, lehenik ikasketak egitera nintzen, eta geroan lanean ere ibili nintzen, eta beti erraten nuen, noizbait Arizkunera itzuliko nintzen. Ez dakit, inertziaz erraten oten nuen hori, ez dakit benetan sinesten nuen edo ez, bada nahi bat, baino ere, ez dakit benetan hori visualizatzen oten nuen. Eta orden alako batean, nekazal ikasketak egiten dituzunean, bada horre olako zurrunbilo bat, noizbait lurrari lotutako zerbait egiteko asmoa, ikusten dituzu ikaskide batzuk oso argi dutenak eta beraien, eta niri momentu hortan, ez dakit, zientzia fikzioa iduritzen zitzaidan, nik ez nuen ikusten, hasteko unitzek egiten zutena zen, bere gurasoen gandik jasotako esplotazio horiei segida eman. Guk etxean izan ditugu beigorriak eta, baina nik interesa handirik ez dut inoiz agertu, eta nik horrez nuen ikusten. Orduan, ez nuen irudikatzen zein izaten altzen
olako proiektu bat edo lurrari lotutako bizimodu bat. Orduan, bueno, hortxe, baina ez benetan gauza serio bezala. Gero bai, denbora pasatu ala, bizi esperientziak emetatu ala, igual ikusten duzu hurbilago aukera hori, ikasketak egiten dituzunean ere ez zaituzte prestatzen lurrari lotuta bizitzeko, prestatzen zaituzte teknikari izateko. Hor ere bada olako gauza, berezi bat horre pentsatze hori aldatu beharko zen, ez? Ia hori da asuntoa, ez? Batean profesionalki ez duzula zure burua ikusten lurra lantzen, baizik eta lurra landuko duten hoiei asistentzia tekniko bat ematen, ez? Hoi da, eta orduan ikasketa plan horiek ere pixka bat birpentsatu beharko ziren, ez? Ze azkenean hoi da, lurrari lotutako proiektu bat martxan jartzea gauza oinarri teoriko bat izan, eta horrek laguntzen du, baina gero praktika da benetan behar duzuna. Orduan, halako batean erabaki genuen, aurreko krisian erabaki genuen herrira itzultzea eta pausu hori ematea. Halako pausuak haunitzetan ez dira ematen, ez pasaude egoera, zirte dozarte egin beharreko egoera batean. Inertzia hortan balima zaude, eroso balima zaude, bertigo handia ematen duelako gauza batean sartzeak. Hor balima zaude kilikolo, igual pausu hori errexagoa da. Eta orduan erabaki genuen arizkunera itzultzea bizitzera, eta bertan lan eta bizi egin nahi. Nola ez genuena nahi ere da, arizkunen bizi eta egunero Iruñera etorri behar izatea lanera horrek, nik horrela ez nuen ikusten ere burua. Eta orduan erabaki genuen pausua ematea, inguruan genituen esperientziak ikasi, gehiago ikasi eta praktikara salto ematea. Arturo, zu pixkat ere badakizu, herria eta hiriaren arteko harremanaz, azken finean zuk ere loturak dituzu Pirineo aldean, eta oso barruan daramazkizu, gainera harrotasunez oso ohikoa izan da, ez? Ikustea herriak nola hustu diren hiriaren alde, baino baita ere ohikoa gertatzen da, batean, hiritik nola herrira salto bat gertatzen denez. Hor, igual, 3. puntua izango litzateke herrira bizitzera zertara edo nundik edo zertaz. Ez, Arturo? Bueno, erranduzunez, ni bizitu dut hori, nire familian, ama eta aitaren aldetik, herriak utzi behar izatean, nire aita hartzai izan zen Amerikan, nire apitxi, nire birrapitxi, eta ikusi dut nola baserria galdu zen eta hirira etorri, ez? Gero nik uste dut, aipatzen zen dutenez, nahi hori edo lurratik bizitzea, askotan amets bat bezala ikusten da, eta nik uste dut beharrezkoa dela erakustea, aukerak badirela eta ze beharra dagoen, ez? Eta nik uste dut ere, gainera datorkigun, gainean daukagun krisi klimatikoak eta hurrengo urte eta markadetan biziko dugun mundu horrek ere behartuko gaituela. Eta nik erraten duzunez, harreman zuzena daukat eta askotan bisitatzen dut nire amaren herria eta hango lagunei erraten dien. Nik uste dut, hemen oraindik ustutzen ari diren ibar eta herri hauek nik ikuste dut etorkizunean berriro beteko direla. Eta badala lana eta badala zer egin herrietan. Gertatzen dena da, gizarte honetan ez dela hori balorean jartzen, ez komunikabitatik, ez instituzioetatik, ez balore kulturaletatik, ez da horrela ikusten uste dut hor badagola iraultzak kultural bat egiteko beharrezkoa eta bestela behartuta egin beharko duguna, ez? Gainera hor, lehen aipatzen genuen ez dugula irudikatzen, nik unibertsitatik ikasketak egin ditunen, baina txikitan ere, eskoletan ere, abaniko zabal hortan haunditan zer izan nahi duzu. Inoiz ez da gertzen nekazaria, beltzaina, hoi ez da abaniko hortan sartzen. Orduanik hor, adibidez bastan malerreka bortziriak eta hor da zubizu Garramurdin hor, proiektu bat martxan jarri da lurretik ikasiz, eskoletara, eskolak ekartzeko olako esplotazioetara, olako lurretik bizi den jendearen gana, eta ikusteko badela aukera bat. Beren aukera guzti horien artean hori ere badagoela, ez? Eta badela aukera lurretik bizitzeko, eta badela aukera duin bat, izan beharko zuken duina, eta badela horre bide bat lantzeko. Hor, badaude beste bi elementu azpimarratzen dituzunak, batetik, etzen nuela pentsatzen, edo, bizi zitekeenik lurretik, hori da bat, baino bestea, aurrera egiteko orduan faktore determinante bat azpimarratzen duzu, eta da, beste persona batekin aurrera egitea, ez? Bat izango litzateke zeintzuk dira beldurrak jendeak pentsatzeko ontaz ezin daitekeela bizi, eta horietaz solastea proposatzen dut, baino bestea ere elkarlanak, laguntzak,
dauzkan gaitasunak edo eskaintzen dituen gaitasunak horrelako proiektuak bideragarri izateko. Bai, nik uste dut hor zailtasunak, guk adibidez dugun bide hontan zailtasunak arrazoi identifikatuak ditugu gainera eta bada lurrari akzesoa, guk lurrik ez genuen orduan alokatu behar izan ditugu lurrak, ez genuen gaitasunik ere zerosteko, baina alokairu bidez lortu ditugu behar genituen lurrak, lurrari akzesoa bertzea da ekonomikoa, olako gauza batean sartu behar zara, eta horrek ez du ematen urrengo egunean etekin bat. Orduan hasieran inbertsio ekonomiko bat egin behar duzu, energia inbertitu behar duzu, eta denbora, eta gero burokratikoa, ze trabak dauden neurri hontako proiektuak martxan jartzeko. Azkenean, sistema edo pentsatua dago gauza industrialetarako eta handietarako. Eta holako proiektu txikiak martxan jartzeko ze zailtasun burokratikoak dauden, orden zailtasunak horiek. Eta gero norberaren autokonbentzimentu hori edo norberaren zera hori ere badago, eta gero nik uste dut holako gauza bat, nik behintzat bakarrik ez nuen nire burua ikusten holako gauza batean, oraindik ere zailago iduritzen zaidalako. Nik uste dut olako proiektuak partekatzeak, partekatzen ditu kezkak, partekatzen ditu zure bajoi momentuak bertzeak utziko dio eta alderantziz, eta gero, nire ustez erresten ditu gauzak proiektu konpartituak egitea, eta bai proiektu bera norbaitekin konpartitzea, eta gero elkarlanak bilatzea bertze proiektu batzuekin edo bertze egitasmo batzuekin. Lan kolektibo hori ere importantea da. Eta hor Arturo kokatzen da bibardoak, ez? Bai, erabat, gure proiektuaren oinarrian hori dago, elkarlana, argi genuen Euskal Herrian bertan badira hamarkadak, badira mastizain ardogileak ekologikoan, kalitatean, txikitasunetik lanean, eta ikusten genuen, agroindustriak beste arloetan bezala, ikusten zuela hor ere, ikusten duela horren mozkin bat, eta hasten zela posizionatzen. Ikusten genuen beharrezkoa zela, sortzea proiektu bat, egitura bat, mastizain ardogile txikien proiektuak bideragarriak eta bizigarriak izanen zirenak, eta hori egiten genuela bakarrik elkartzen baldin maginen. Eta elkartzetik eta elkarlan hortatik indartsuagoak ginela, eta hori izan da Bibardoak banaketa kooperatibaren sorrearen arrazoi nagusia. Arrazoi horretatik joango gara orain ardora, sartuko gara, ze hor azaldu zen igun, pixka bat zuen ardoaren nundik norakoa zein den. Ea laguntzen digun, xurie ulertzen, bai? Guk bodega, 2013an egin genuen lehenengo landaketa eta bodega martxan jarri genuen 2019an. 2019ko uztaia ardotu genuen hemen Arizkunen, ziklo osoa hemen eginez. Eta orduan hor egiten ditugu, hasi ginen ardo bakarrarekin, baina momentu honetan 3 ardo mota egiten ditugu. Bat da gure oinarria dena Kiribil, hori da inoxidablean eta egiten duguna, elaboratzen duguna, eta gero betarte eta okoro. Horiek dira kantidade txikiagoatan egiten ditugu, baina egiten dugu parte txikiago bat egurrezko kupelean ontzen ditugu. Eta orduan horiek diferenteak dira ontzeko edo elaboratzeko moduagatik, eta hori da Kiribil, betarte eta okoro. Hitz egiten diguzu, azken finean ere lurrak etzen dituztela eta prozeso baten ondorioz, naturak markatzen dituen erritmoak errespetatuz, alegia mahatsoiek landatu eta ahazten ziren bitartean itxoin behar zen proiektu guztia garatzeko. Baina baztanen edo inguru horretan bazegoen ardogintzaren tradiziorik? Ez, baztan ez da tradizio ze ardogintzan jardun den herrialde bat. Bai badago, parajeren bat, Maasti izeneko parajeren bat, ordenantza zarretan egiten diote referentzia ardoari, baina gehiago zen, baserrietan zeuden zera diversifikazio hortan, bertze puxka bat eginen zituzten izanen zituzten matxondo batzuk, etxerako botila batzuk egin, eta listo, ez da mastigintza tradizioa izan den toki bat. Baina, hoi da, eta Nafarroan, Kantauri Xurialdean, arraro egiten zaigu mastigintza Kantauri Xurialdean egotea, baina ez, Euskal Herriko ikuspegia baldin badugu, hor ikusten dugu, gure etxe ondoan dugun Irulegi eta Baigorrin badagoela mastigintza, eta Txakolinaren bertzalde, Mendebal aldera, Txakolinaren zonaldean ere mastigintza tradizioz edo egin izan dela. Orduan, guk horri begiratzen diogu, guk Irulegira honitz begiratzen diogu, ondoan dugulako
tokia, lurra, klima eta antzekoak direlako, eta bueno, eta gero lurrakin duten harremana ere izugarri gustatzen zaigulako, orduan bastan ez da izan mastigintza tradizioa duen lurralde bat, baina Euskal Herrian bada Kantauri Xurialdean mastigintza ohitura. Bai. Xuriaz ari balin bagara, ulertu behar dugu, naizta ardo ezberdinak egiten dituzuen, ardo xuri ez ari garela? Bai, ardo xuria ekoizten dugu guk 4 bariedade jarri genituen, landatu genituen, eta denak xuriak dira, bai. Arturo, zuk pixka bat perspektiba zabalduz ezagutzen duzu, dagokizu, koordinatzailea zaren neurrian, ardo ezberdin hoien berri, Euskal Herriak aniztasun klimatikoa dauka, eta horren ondorioz, eskaintza zabala eta aberatsa du. Azaldu jozu jendeari, edo azaldu diezaiogun jendeari, ardo hau nola ulertu behar dute, xurie, nun kokatu behar dute? Bibardoak sortzeko, bibardoaken lanetako bat da, Euskal Herritarrei erakustea, Euskal Herria herri txiki bat izan arren, hainbat klima dituela, hainbat terroir, hainbat lur, hainbat zoru, hainbat matx mota ezberdin dituela, eta aberastasun handia daukagula, eta hortaz ez gara kontziente. Zentzu horretan, Anak eta Iñakik sortu duten proiektuak, are aberastasun gehiago ekartzen dio Euskal Herriari, eta bibardoaken katalogoari zer erranik ez, eta egiten dituzten ardoek, ni askotan ekartzen diate gogora, bagian Frantzia iparraldeko ardo batzuk, batzutan juigara joten gara, pixkate puntu erdoildu bat izaten aldutela urteren baten bestean, daukat dira oso ardo aberatsak, konplexutasun ederrarekin, oso freskoak eta ziotasun onarekin, eta hori da pixkat Euskal Ardo Atlantikoen ezaugarria, ez? Orduan, zerbait parekatzekotan, noski, bera Anak jada aipatu du, Txakolina edo Irulegiko ardoekin, baina daukate oso nortasun propio oso markatua, eta benetan luxu bada Nafarroan eta Euskal Herrian olako ardoak izatea. Anagian hori dagakoa, ez? Nik askotan eskatzen dudala, nola identifikatu dezakegu hau, zeren berdina den, eta hain zuzen ere horrelako proiektua daukatena da, gehiago eskaintzen digutela desberdintasunetik, ez? Norberatik, berdintasunetik, baino hori, ez alda hori ere balio bat bere horretan, ez? Ekoizpen tradizional txiki eta artisauen balora. Gainera gauza, olako toki batean, olako proiektu bat martxan jartzeak, bertzek egiten dutena egiten saiatzeko ez du zentzurik, alde batetik, baldintza hobeak izanen dituzulako bertzetoki batean mastigintza lantzeko, orduan hor eskaintzen duzuna da, desberdina izatea, ez? Claro, argi dago, badituela kokatua dagoen tokiagatik, erabiltzen ditugun bariedadengatik eta dugun klimagatik, bantzekotasun batzuk, azidotasuna, ez? Izanen ditu inguruko ardoekin, baina da, berezia, baztango lurrak ematen dion berezitasuna, bariedade horiek baztanen ekoizteak ematen dion berezitasunak, eta hor lantzearen berezitasun horiek. Orduan da, jendeak haunitzetan dastatzen duena, ez du kokatzen, ez? Hau nongoa da, jendeak ez duelako baztan ardoen mapa hortan kokatu, orduan, gauza berri bat, ez? Gauza diferente bat. Bariedadeak esan duzu, goazen ere dagokionari balioa ematea, azkenean lurrak ematen duelako fruitu bat, eta fruitu horrek bere izaera propioa dauka, ze bariedadetaz ari gara? Proiektua martxan jarri behar genuenean, ikusten genuen, gu baztan hortxe dago, hor ditu gondoan Irulegi eta Baigorri eta Txakolina, orduan goazen geografikoki gure ustez logikoak ziren bariedadeak erabiltzen, orduan hor jarri genituen, Irulegin erabiltzen duten izkiriota handia eta txikia, eta Txakolinan erabiltzen duten Hondarribia xuri. Eta ero Rieslin pixka bat ere jarri genuen, ez da Euskal Herriko bariedade bat, Alsaziakoa da, baina gustokoa izan genuen, eta puska txiki bat horrekin jarri genuen. Eta horrela labur esan da, pixka bat atzera begiratuz gaur egun arte egin duzuen ibilbide horretan, ezaugarritu itzazu pixka bat fase nagusiak. Alegia, horrelako proiektu bat abiatzen zarenean, deus ez daukazunean, azkenean horrelako ardo batetara iristeko, jendeak nola ulertu behar duzue, du egin duzuela lan.
Nik uste dut hor klabea dela epe luzerako proiektu bat dela, ez? Gaur egun ohitua gaude, gaur pentsatu eta bihar egin eta etzi jaso. Eta hori olako proiektu batean horrek ez du funtzionatzen. Naturak, lurrak, frutarbolek bere zikloa dute eta orban behar duzu, ziklo hortara egokitu, ez? Zuk prisa izanagatik ere, berak bere martxa segituko du. Hor lana hasten da, pentsatzetik, saltoa ematera ausartzetik eta gero lurrak bilatzea izan zen lehenbiziko lana, gainera ez edozein lur egokiak behar dituzu olako klima batean, malda egokia izatea, ongi orientatua, ez? Orban bilatu behar dituzu partzela egokiak eta lortu behar duzu akordioren bate nagusiekin lokairuan jaso ahal izateko. Orduan lehenbiziko lana lurrak lortzea, baimen burokratiko guzi hoiei forma eman, proiektua martxan jartzea eta landaketa. Ez ematen du lehenbiziko puntua landaketa dela aurretik egindako lan guzi hoien ondotik. 2013an egin genituen lehenbiziko landaketak, 2 partzela landatu genituen, 15ean hurrengo eta 18an azkeneko, 3 hektarea ditugu denetara. Eta gero, pixkanaka, mahastia martxan genuen momentu hortan, heldu genion ardotzeko tokiari, ez? Bodega txiki bat antolatu, eta guk argi genuelako ziklosoa egin nahi genuela Arizkonen, bertzenaz ez du zentzurik. Mastigintza landu eta gero matxa bertzen non bai saltzeko horrek ez du zentzurik. Guk gure produktua valorizatu nahi bagenuen da, ziklosoa bertan eginda eta ziklosoa guk kontrolatu. Eta orduan, bodega jarri genuen martxa eta 19az geroztik hor ardotzen dugu gure mastietatik biltzen dugun matxa eta gero salmenta prozesua ere hor dago, ez? Guk salmenta zuzena egiten dugu eta gero Bibardoak kooperatibaren bidez Euskal Herriko bertzetxoko batzutara ere iristen gara. Nola hau nekazaritza proiektu baten, ikusten den bezala, azkenean lurrean lan asko egin behar izan duzu eta egiten duzu, nekazaritza ereduaz arituko gara orain, horrela kontatu zen igutelako, ze garrantzitsua den zuentzako, ekoizpen bat egitea, baizik eta ekoizpen hori nola egin, zuen bizitza zentzua jartzen, edo zuen bizitzak zentzua hartzen duelako horren bitartez. Olako proiektu bat martxan abiatzen duzunean edo argi genuen ez genuela konbentzionaletik abiatu nahi. Zerbait egitekotan nahi genuen ekologikoan egin, koherentziagatik, gauzak ikusteko moduagatik eta nekazaritza ulertzeko moduagatik ere. Eta ordan erabaki genuen ekologikoan hastea. Eta ezberdintasun handienak izaten dire batez ere lurraren lanketan, adibidez ez dugu herbizidarik erabiltzean, desbrotzeak mekanikoak behar dute izan, tratamentutan eta ere kopuruak eta mugatuak daude, eta gero gehien bat ekologikoan afera da prebentiboan ari zarela beti, zaindu mastia, zaindu lurra, alik eta indartsuen egoteko eta alik eta gaixotasunek alik eta eragin txikiena izateko. Ana, esan dudan bezala, zuentzako azkenean garbi gelditzen dena da hemen, ez dela bakarrik Arizkunen bizi eta Arizkunen lan egin, lurrari lotuta, baizik eta hori ikuspegi batetik egitea dela importantea, ez? Ekologikoaz hitz egiten diguzu, eta ekologikoari lotuta zaintza, ez? Nola ulertu behar du jendeak lotura hau? Azkenean, nekazaritzan, badira igual ekoizpen batzuk jendeak argiako ikusten dituenak, ardo munduan uste dut ekologikoaren balioa pixka bat, ez dakit, mantsoago edo ari dela etortzen edo, azkenean nekazaritzan ere badira ekoizteko modu pila bat, eta orduan hor duzu modu industriala, ematen du ekoizpenak sortzeko fabrikak izan daitezken zerak, eta gero duzu ekoizpen ekologikoa edo agroekologikoa edo hor baduzu ekoizteko bertzen modu batzuk. Eta horrek zer erran nahi dute, azkenean zuk ekoizpen bate eginen duzu hor urte jakin batzutan, baino lur horrek hor segituko du, guk jaso dugu eta hor segituko du bertze mende luzetan. Ordan guk behar duguna da, lurroiek zaindu gerokoek ere landu ahal izateko, ez? Eta ordan ekologikoak erran nahi du lurra zaintzen duzula, zure inguruarekin babesten duzula, koherentea ere hor gauden langileen osasuna eta dena delakoa, eta produktu hori dan, kasu honetan edaten duten, kontsumitzaile horiekin, ez? Azkenean da, zaintza bat eta
eta bizitza ulertzeko modu bat, ez? Guk ez genuen ikusten gure burua gauza konbentzionala egiten, eta hoxe, lurra pozointzen, gure burua pozointzen, eta konsumitzailea pozointzen. Eta orban hor nik uste dut, konsumitzaileen aldetik ere, behar dugula olako kontzientzia bat, zer den erosten duguna, nondik datorren erosten duguna, eta nola ekoitzi den erosten dugun hori, ez? Ez baita gauza bera, modu batez edo bertzez ekoiztea. Hor adibidez, badago datu bat, nik ez ditut Euskal Herriko datuak, baina Frantzian, eta ez da izanen oso ezberdina Euskal Herrian, Frantzian erabiltzen diren sintesizko kimikoak nekazaritzan, euneko unaren euneko 30 erabiltzen da masgintzan. Baina masgintzak bakarrik ordezkatzen du Frantziako nekazaritzaren euneko 10. Beraz, konturatu gaitezen, ardoa eaten dugunean, ez baldin bada ekologikoan, zer edaten ari garen. Eta ez bakarrik hori, baizik eta Anak ongi erranduenez, zer eragina daukan hori lurretan. Bai daia 40 urte baino gehiago Euskal Herrian erabiltzen direla kimikoak masgintzan eta nekazaritzan, gaur egun lurrak ja erreta daude eta orduan ardo kalitatea eta hor edaten duguna, gero eta okerragoa da, ez. Eta sintesiaz ari garenean gainera, agian jendeari ahaztu egiten zaiona askotan da, azken finean guk ez daukagula produktu horiek ekoizteko gaitasuna, menpekoa garela, industria bat erosi behar dizkiogula. Eta ekoizlezaren aldetik ez da berdina izango horrelako gastuak suposatzen dituen insumoak erabili behar izatea, edo haiengandik alde egin eta gelditzen zaizun errentagarritasuna, ez da? Bai, ez da gauza bera. Azkenean gainera ez gurpil hortan sartzen zarenan, orai arte eredu hori bultzatu izan da. Orduan horre sartua den hori ere, ea nola ateratzen den hortik. Hori ere ez da erresa izan behar, baina batean iristen da, ikusten da, eredu horrek ez duela etorkizunik, eredu horrek bere topea jo duela, eta hori da, intsumoen kostea horrek errentagarritasuna izugarri jausten du, orduan ikuste duzu hola luzez ezin duzula iraun, eta zein da horren irten bidea. Hortan gehiago sakontza, nik uste dut hortik atera eta bertzen norabide bat hartu. Nola egiten den hori, seguraski nekazarien aldetik norabide hortarako pausoak ematen, baina administrazioetatik ere transizioi edo behintzat zera hori lagundu, baina benetan lagundu. Hortan sinetsi eta hortarako bideratu beharrezkoak diren baliabideak. Noski ardura partekatu batetaz. Ari gara, Arturo, labur eskatuko dizut azaltzea nik badakidalako, baina agian jendeak ez duelako jakingo zaintzak eta bibardoak izenak lotura daukala, ez da? Bai, hasi ginenean gure banaketa eta merkaturatze kooperatiba hausnartzen, pentsatzen, denon artean sortu genuelako, Euskal Herri osoko 17 upategi txiki eta ekologikoak osatzute gaur egun bibardoak. Ikusten genuen hitz egiten ari ginela, aipatu dugun baliotaz, ekologiaz, mahasti zaintza ekologikoaz, bizitza zaintzeaz mahastietan, gure mahasti zainen bizitza duinak, bizitza eta proiektu bizigarriak lortu nahi ditugula, ardoa izan dela, horrendea 2000 urte Euskal Herrian egiten dela ardoa gutxienez, beti izan da ospakizunerako, komunitatea egiteko, sortzeko, sortzeko izan dena, ikusten genuen erdian zegona zera bizitza. Eta hori da gure proiektuan, ekonomia sozial eratzailetik egiten dugun proiektua, bizitza daukala erdian, eta horregatik erran genuen nahiko naturalki atea zen, biba ardoak, ez? Biba ardoak, biba bizitza, eta hori da, hortan ari gara. Tira, topa egiteko lelo politia da hori, bizitza erdigunean jarriz tragoska bat hartu, Euskal Herrian badugu kultura bat, ingurukoekin juntatu eta haiekin solasaldi bat partekatzen dugun bitartean, tragotxo batzuk hartzia, eta jendeak jakin beza, tragotxo horiek nola hartu ere aukera politiak ditugula, eta aukeratu dezaketela beraien bizitzetan eragin positiboa duen hori. Kaso hontan ardo ekologikoa, kaso hontan xurie, baina beste ardo marabillosoak badaude biba ardoan proiektuan baitan. Mil esker, hurbiltzeagatik mil esker, batetik egitasmo horren parte izateagatik bioi, eta hurrengo geltokira arte. Mil esker. Mil esker.